Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, udako erronka bat egingo dugu. Frogapen honetan, gauza arraro bat gertatzen da. Ailegatzen gara, bi berdin bat dela, eta hori ez da posible. Hazten gara, A berdin B. Biderkatzen badugu bidera, ailegatuko gara A berbi berdin AB. Orain, minus B berbi egiten dugu bi aldetan. Bai, hau, nabarmen identitate bat da, orduan A gehi B bideraken B idatzi aldugu. Eta hemen B faktor komun aterako dugu. Bai, orain simplifikatzen dugu A-ken B horiek. Bai, eta orduan geratzen da A gehi B berdin B. Eta hasieran dakigunez A berdin B dela, orduan Aren ordez B kokatu aldugu eta geratzen da bi B berdin B. Orduan, B kenduta geratzen da bi berdin bat. Non dago akatsa? Geldi bideoa eta ea aurkitzen duzuen akatsa. Vale. Topatzen duzue, akatsa hemen dago. Claro, A berdin B parkatu, bada, A-ken B 0 da. Hau simplifikatzeko egiten duguna da, zati A-ken B egitea. Zatitzen badugu zati 0, bai, hori ezinezkoa da, eta orduan hemen akatsa egiten ari gara. Simplifikazio honetan. Bai? Seguro aurkitu duzuen. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.